euskara marka eta erronka orain dela 6 urte abian jarri zela, sortu egin zela eta hau da hirugarren topaketa antolatzen dena. Hemen zaudete kirolariak, entrenatzaileak, kirolklub eta federazioaren ordezkariak eta teknikariak, erakunde publikoen kirol eta euskera teknikariak, irakasleak ere bazaudete, ikastetxetako ordezkariak eta kirolkudeaketan aritzen zareten profesionalak. Hemen zaudete, hemen bildu gara guztiok. Orotar, 55 pertsona inguru, eta hori da marka, kirolak ezarri duen marka. Hainbeste pertsona eta eragile, euskaragile, elkartzea. Postekoa da, hainbeste jende aurrean ikustea, jende gaztea, euskalduna eta adabarra. Hori trinomio horrek zertzobait esan nahi du. Hemen marka badagoela eta erronka ugari atereko direla. Hainbat erronka daude, euskararen eta kirolaren artean, eta baina garrantzi dituen zuena da ba, adin txikikoekin ba, euskara sustatzea ba, bai, kantxa barruan, nire arloa saskibaloia da, bai, kantxa barruan eta kanpoan. Gure instalazioetan euskararen erabilpena ematen du gero eta importantea dela eta gero eta ume gehiagok egiten dutela. Cada vez el euskera tiene más presencia en el ámbito deportivo, sobre todo porque en el deporte escolar, el monitorado y los entrenadores ya vienen, ¿no?, sabiendo euskera, con lo cual la comunicación con las niñas y los niños en estos momentos es en euskera y es mucho más fluida que lo que estábamos acostumbrados en años anteriores. Orain arte, saia izan da, euskaldun gehiago gauden heinean, errezagoa da. Hainbat ikerketek agerian utzi dute euskararen ezagutza asko handitu dela, baina erabilera ez hainbeste. Eta eskola eta ikasgela ez dela nahikoa aurre eta gazteen euskararen erabileran eragiteko. Beti da, nik uste dut, bigarren opzio bat. Osea, zu jartzen bali duzu amar-amagost ume entrenatzen, o gazte entrenatzen, eta aurreneko opzioa beti erbera. Agerian dago, inoiz izan dugun ezagupenik handiena daukagula, baino ba, erabilera jauzia ez da egiten, ez? Oraindik nik gazteak ikusten ditut lotxatuta, ba, pizkat comfort guneetatik kanpo ba, gaztelania lagatzen dutenean albo batean. Eta bueno, ba, naturaltasun hori, ba, jari hori, ba, pizkat lortu behar da, ez? Eta lortu behar da, ba, bueno, ba, urratza ematen. Nola, ba, nola motibatuko ditugu dakitenak, ez? Gazteak eta erabiltzen ez dutenak. Ba, hor daukagu erronka, ez? Ba, pizkat haientzako atseginagoa egiten, erosoagoa. Indarra egiten duenari, eta ikasten duenari, eta gero euskategira juten da, edo juten ari direnei, eta hori dena, nik uste gauzak errestatzea, ez da? Erresagik jartzia. Eskolaz kanpoko esparrua ere lehentasunezko esparrua dela. Eta bestelako eremuetan, eremu ez formaletan ere, saiatu behar garela, hau da, aisialdian oroar eta kirolean bereziki. Aisialdi hori euskalduntzen baduzu, hor normaltasuna lortzen duzu, ez? Azkenean eskola ba, formalagoa da, ez? Orduan askotan ikusten dugu eskola, bueno, vale, ba, eskolan euskeraz egitut eta gerak kalera noa eta erdaraz egin dezaket. Baina kirolak badauka, ez, ba, aisialdi puntu hori eta euskara normalizatzeko bidean, ba, nikuste pisu handia daukala. Klaseetan adibidez, ematen dituzu asignatura batzuk eta asignatura horiek igual ez eskizu gustatzen, horregatik ez euskararekin lotzen dituzu eta horregatik ez zaizu euskara ateratzen, baina kirola. Uste dut kirola gure sozietatean oso garrantzitsua dela. Beraz, hor euskara erabiltzea, gero kirolean, bueno, kirolak eramaten du beste arlo batzuetara euskara erabiltzea, ez? Ba, kalean, ba, gure taldekiekin hitz egitea euskaraz, entrenatzaileekin kalean ere euskaraz hitz egitea, gure gurasoekin ea, ba, partida nola joan den euskaraz hitz egitea, ez? Kirola ez da islada bat independente bat, ez? Azkenen nik uste dut dana batuta daola. Gurasoek haiek ere barneratu beharko dute gure harremanetan euskara importantea dela, transmititzeko bere seme alabei oso importantea dela haientzat ere euskarak egitea kirola. Gero eta pisu gehiago hartu duen bezala, da guk dauzkagunak mantentzia da, ez da?
semearabekin itzeite dan bezala, beste batzukin itzeite dan bezala, jendea hortan, segintza baino sinistu egin. Kirola niretzat azkenean da bizi estilo bat, ez? Eta kirolean sartzen baduzu, ez? Aizialdian sartzen baduzu euskara, ez? Txikitatik errezagoa izaten da hor mantentzea, ez? Harreman berriak modu informalean sekulako eragina du gure bizipenetan. Horregatik, euskaraz bideratzea sekulako aurrerapena izan daiteke. Normalizazio hitz handiaren ataria. Hombre, es importante porque lo practican nuestros niños, sembramos desde que tienen una edad muy temprana, entonces es muy importante fomentar el euskera a través del deporte en ese ámbito educacional en el que ellos hacen deporte y a la vez se comunican entre iguales y con sus monitores, ¿no? Entonces es importante ahí fomentar el uso del euskera para que en años próximos pues sigan utilizándolo y cada vez vaya teniendo más importancia el euskera en nuestra sociedad. Esan izan da, kirol mundu oso erdalduna dela, horrela ikusten duzu? Bai, bendik, bai. Bai, esan izan dizuna, gehien bat oain, aspaldiko jendia bendik anbadabi. Garrantzitua da, bai, entrenatzaia euskaldunak izatea, edo behintzat nahi izatea, edo errespetatzea gazteen arteko elkarrizketak edo komunikazioa euskaraz izatea. Eta bai dela erronka, gure taldean erronka handia da, porque bakigu nagusiak edo bueno, juntan daudenak ez dakite euskeraz, beraientzat ja pues horitzarres, bueno, nik beti esaten diet, ez da inoiz ez da berandu. Agian urrengo urtean aukera daukazu, eh? Saia da hoiek aldaketa bat egitea, baina beintzat etorkizunean datozen gazte hoiek bai indarragin behar dutela eta ondan sinistu eta euskeraz egin nahi izatearen. Belaunaldi aldaketa egon behar da, gaur egungo gazteak urrengoei euskara irakasteko. Izan ere, ba, gaur egungo belaunaldian, goian dagoen belaunaldia, ez daki euskaraz, orduan ezin du ariketak egin euskararekin. Entrenatzaileak euskaraz ez dakitenean zaila dela euskara bermatzea. Baina nik badaukat ilusioa, hemendik aurrera, belaunaldiak aldatu egingo dira, nagusituko dira, beraiek ere orain talde kadetetan edo juvenilietan dabiltzatenak ahondituko dira, horiek izango dira entrenatzaile eta horiek euskalduna direnez ba, aurrera pausuak bai emango ditugula. Baina egia da ere, beraien erabakia denez hor daukagula eraldatzeko prozesu bat. Zein titular irakurri nahiko zenuke hemendik 10 urtetara? Bueno, titular, nahi gustatuko litzaidekio, baina egiten ari zareten lan hau jarraitzen egitea. Azko aldatu dela gure munduan, gure ba, kirolean, kulturan, eta hobetu dela. Beraz, orain txikiek badakite euskaraz hitz egitea, edo belarri prest dira, ez? Beste erabatean izan da. Beraz, ba, ulertzen badute, gutxika, ba, igual euskaraz hitz egin alde sakegu beraiekin, ekimenak egin alditugu euskaraz, gure arloa saskibaloia da. Ba, 10 urtera, saskibaloian, ba, euskaraz hitz egitea, baina Olabiden, Araberrin, Baskonian guztietan, ez? Talde guztietan euskaraz hitz egitea. Hori da, 10 urtera, ba, erronka. Ba, nik uste dut, 10 urtetan, asko betuko dela egoera, izan ere ba, beheko belaunaldiak gero eta euskara gehiago mintzatzen dute, oza, aktibitate gehiago egiten dituzte. Baina, ez bakarrikan jendea esan dezan, hau, euskara zitzitu nire ez, usin iztea. Eta jendeak ez bakarrik nire askotan esaten dut, gertatzen denen, eta telo izan askotan ikusten dut, zan, dian mundial, le, zan, ezten urtean, eguneroko lan izan da. Eskolan edota lanean bezalaze, kirolean ere harreman horiek euskaraz izan daitezen baliabideak jarri behar ditugu. Instituzioei kirolean ere euskaraz bizitzeko aukera eskaini eta bermatzea dagokigu. Laguntzeko gaude. Baliabiderik garrantzitsuena da gogoa eta bakoitzak nahi izatea eta honetan sinistea eta gure hizkuntza eta gure kultura bermatzen jarraitu nahi izatea. Azkenean bai udaletzetik edo Eusko Jaurlaritzatik edo Aldunditik baliabideak eskaina dituzte, bai ikastaroak formakuntzak egiten dituzte, eta baina horiek gazteei eraman behar zaie, aukerak eman behar zaizkie,
solasteko euskeraz. Hor, aizialdi bila gabiltza, no? Que garela, ba, herrialde honetan, ba, kirolarien uneko nabarmenena. Ba, bueno, nahi dugu eroso sentitu, lagun artean egon, aldarte honean, ez? Eta zentzu horretan, ba, bueno, ba, eroso zauden hizkuntza batean, albaldin baduzu egin, ba, asko zer erakargarria izango zaizu. Azkenean, baldin badituzte esperientzia onak euskeraz, nire kirolean, ondo, gustora ibiltzen baldin banaiz, eta euskeraz egiten baldin badut, bermatzen dute euskeraz egingo dudala. Oran, aukerak eman zaizkie, gustatzen zaizkien gauza horietan, kirolean adibidez, euskeraz egiteko aukera. Hemendik gonbidatzen zaituztet denok eragile izan gaitezen. Eragin dezagun bakoitzak geure hurbilean, egunerokoan. Egiteko hori zuen esku dago. Animo eta mila esker berriz ere euskarari marka eta erronka jartzeagatik.